lesbiana, geia, transa, bisexuala, intersexuala, kiera... Denak berdinak gara mundu honetan. Eta beren tratatuko gara. Diskriminaziorik Gabe. Gu garena gara. Garena garelako. Eta errespetatuak izan Behar dugulako. Aurrera maiatzak 17. Aurrera LGTBIQ+. Neska mutil. Berdin zaigu guri. Egun honetan borrokatu zure buruagatik. Borrokatu denongatik. Berdin zaigu guri. Asko. Bartolok ez du mari, bere amez gozoetan, bai ordea Jose Mari, hau maite du benetan, zer diren ezan ezinik, dabiltz ezkutaketan, eta tristuraz beterik, bizi dira benetan beti ezaten dizkiote gauza politak elkarri bidean aurkitu arren hamaika traba eta harri euren maitasuna eusten dute gogor buru berari Sentipena